Bueno, lagunak, haupa zu, mila esker etortzeagatik, 1, 2, 3, 4, 5, 6, non dago, 7. Hau beste bat, baina ez da gula agertu esku. Oso ondo. Eurti da, bai. Oso ondo. Mila esker etortzeagatik lagunak. Oso posten naiz zuenekin Estatu batuetan? hitz egiten. Zer? Estatu batuetan da? Dallasan nago orain, Dallasan. Ah, Hitz egiten gurekin, zuenekin Dallasatik. Baina mundu txikia da internetekin, ez da? bai. Zenbat denbora daukazue elkarrekin taldea bezala? Kapi. Lasai. Lasai no. Vale, apiatzen. Urte bat eta erdi edo, gutxi gora. Urte eta erdi? Laguna gare betidan, Hori da. Bakarrik. Benetan. Bai, 2023. Denbora gutxi da. Baina topean zaude taldearekin, ez da? Musikarekin oraintxe. Tope. Nola deskribatuko zenuke zure musika hitz gutxietan? Hori, hendik aldotu esan hori. Hitz gutxietan. Musika abstraktu etxendo. Humore absurdotik azkenin, ez? Humore absurdotik, ba... Humore absurdotik abiatzen darea. Rumba, itxen du, esko. Rumba. Rumba, ez da? Hau asko erutxa, Zer? Osako beste aldeko jendia sautzia bai, eta gure proiektuan berri emateatik. Oso ondo. Bueno, ez dut ulertu eunuko eun, baina ulertu nahi dut. Errepikatu mesedez. A ver, tío. A ver, iten dagoen musika rumba. Bai. Euskal Herrian rumba ez da talde asko rumba iten da benak. No. Eta orduan, gu indala urte bat eta erdi hasi ginen, eta rumba musika iten. Polita da flamenko bezala, ez da? Hori da. Zergatik, urduan nire galdera da zergat, estiloa desberdina Euskal Herrian pixkat mezkla da, ez da? Kulturako mezkla da. Guri, txikitatik gustatu izan jaku flamenkoa eta... Gustatu... jaku flamenkoa eta... ikusi esko. Beti gustau jaso. Esaten daude flamenkoa etorrela agian Indiatik datorrela. Jatorrixa Indian, nire onditekera, vale, jatorrixa. Ez dakit talde asko, flamenkoko talde asko, baina dakit flamenko izena du estopa. Bai. Eta batzuetan pentsatzen dut zure musika, bueno, pixkat flamenko rumba bezala, orduan. Influenzia da, Baina, estopa eta holan die talde oso handiak. Osea, eta gu Euskal Herrian, ez da talde asko, baina estatu mailan badaz. Andaluzian eta holan flamenkoa eta holan asko ibiltzen da, baina hemen gure inguruan oso gutxi. Baina, bueno, estopak igual, eragina igual, apurtxa, bai. egun batean agian zuen musika handia izango da estopa bezala. Baina, handiagoa. hori oso urruti dago. Bueno. Osea, oso urruti ikusten dugu hori. Elburua ez da hori. Ondo pasetan fuera itzen eta... Gure helburua taldea sortu zanean esan estopa izatea. Zentama, ondo paso gure artean eta listo. Baina, dekorre enpresa handi bat, orduen horrekin nahi. Bai, hau izan zen nire galdera, zein da zure helburua, taldeako helburua. Ezagutzia Euskal Herriko herri ezberdinak eta motzia. Bai. Ondo pasau eta... Barreak eta algarak botatzea, euskapina. Zuen herrian euskaraz hitz egiten duzue ala kastelaniaz edo biak, ala biak. Biak baina euskara gehiago. Justo gure herrian eta Euskal Herri mailan gure herrian euskara bastante indarra handia dauko. Beste herri batzuk konparatu, aldeat. Entzun zuen musikaen gaztelaniaz eta euskaraz ere bai kantatzen ari zarete, biak. Eske, guretzat, entzuten, zean flamenkoa, daran, gure referentzia danak diren erdaldunak, gazteleraz, pentsatzeko moduan abestixak itxeakoen bai, askotan botatzen dugu gaztelera rutzea. Errexaua etxen dut. Alegintzen gara euskara zitzen bai. Hau da, txepela.
se ve toda la cámara. Ahora sí se ve. Badituzu bere biegalak, bai eta buru gainik kokarra hierbak. Zuk ere baldin bazuru gaztetasun hierbak, eskatillego batzeko biloli Hombre, bai, eraza da entzuteko. Hori abestia da, berez Euskal Herriko abestiako hain urte asko sortu zana. Bai. Eta hainbat bertsio uki dau, eta gue bai saiatu bintzen bertsio bat, rumba erara. Iparraldeko abesti. Iparraldeko abestia da? Bai, abesti herriko ja, eta herriko jak eta gainel galdek, intzabien Bertsio bat. doinu bat jarri zeltzean. Oso ondo, aldatuko zuen estiloa, rumboa, oso ondo. Polita da. Orduan está conocida la canción. Bai. Euskal Herri mailan ezaguna, baina igual gaztien artean ez da inbeste entzuten zen nahiko tradizionala da bestia. Orduan, guzaiatu gare, Gure tokian, ez? Bueno, zu kuadria zarete? bai. Lagun artien, ez? Bai. Beti pentsau dugu, ingo talde bat. Hori, broma bat bezala ez izan, eta noin nahi Baina ezkenien hemen zaude. Aldean hori da. Gure, itzen zan, endika gure palmera bat eta bezari batek, indala urte asko, 2019 urtean bota zamen ideia, eta, ordutik... Saben talde bat WhatsAppua etxeko dibuto bat, los delincuentes taldea, beri izan prometan, saben, bromia etxeatik. Egun baten, gauzen txaranga bat ikusten, eta motibatu ginen, erosi zu gitarra bat, zu kajoia eta holan, eta zeiatuko gara egiten zeuzko. Eta gero taldean, horrak kuadria barruan be, sentiagoak joten instrumentuak, orduan, hori. Gero apurua non artean, Eta geroztik musika egiten ari zarete. Bakoitzan lauena. Horiako kide guztitza bakoitzan lauen. Ze suerte, imaginatzen du. Ez que kuadrian gare 30 marritxa, orduan, por estadistikaz. Eta orain non jolasten ari zarete. Oin gauz, txoko gaten, eta hemen gaz, kuadrian gano egapaltzen, eta hori. Aprovecha duzurekin egiteko. Polita da, zein abesti edo artista izan da zuretzat inspirazio handiena? Los delincuentes? Bai. Zergatik. Sí, bakoitzak gero zuten da, Hori, bere estiloak eta bere genero desberdinak ez, taldeko bakoitzak, baina nik uste dut danoi elkartu edo afategetzen adibidez playara eta hartzen gauen dano guztetako musika zan los delincuentes. Gero bakoita igual bati guztetako isau rap, datei punk, flamenco, baina danoi batzen zuzkuna, zan hori los delincuentes. Bueno, hemen... Los delincuentes. Da musika bat oso dantzagarria eta repostasuna. Que te lo has creído. ¿Dónde vas tu chaval? Déjame ya bastar, vamos a hacer un registro. Esta tela que huele a perejil en todo el edificio. Baina nik ez dago trena en SB, ya lo tengo consumido. Me esperaba un gran día y me la jodido. Nongoak zarete. Guare atxabaltakoak. Txabaleta Gipuzkoa. Gipuzkoako herri txiki bat. Herri da. Bate bat zure Izai arrazeteko gare baina, Arrazetakoak zarete? Aretxabaleta. Arrazate ondo. Arraskatzen. Aritz, makina. Grande, Aritz. Apaskot. Opazu. Aritz, onen. Aitor, makina. Ez zintuztedan ezaguntz gutz. Egun ontzkot, zer munduz gar, ondo. Aupa, kaparrak. Bueno, gonbidatu zuen kontzertura. Gonbidatu naute. Bai, hombre, oso Gure oso egun baten etorri gurekin palba jotzen. nahi dozunia, invitauta za. Ez zazu desento nauko,
Oso ondo, nire laguna Maria ezagutzen duzue. Bai, gure laguna da, Maria. Zuen laguna ere bai, ez da? Maria. Bai, Radio Euskadiko kasiletaria da. Oso maza. Oso maja, oso jatorra da. Lagunak, prest zaudete? Ping-pong. Zatia garantzitsua da nire elkarizketan. Ados. Ping-pong. Ping-pong. Galdera. Bai, Galdera. hori da. Hori zer dut batzetan bere ditzen hau da. Goazen, prest zaudete? Chuleta a la Rain Parrian. Chuleta. Eta, bai, chuleta. Chuleta denak. Pintxoak a la hamburguesarrak. Chuleta. De noi? Oso ondo. Bai. Por eso sois buen grupo. Madonna's a la Burger King. Badez. Hori ez du jaten. Obeto. Obeto. Kebab, obeto, hori da. Kebab edo kebab? Kebab. Ja, bekin, que va a pedir. Marmitakoa a la txipiroiak. Chipirot. De noi, txipiroia. Zenien. Hombre, erraza da zuentzat. Oia garroa... Chuleta. Asko. Gehiago. Hola nire semearekin. Abadak euskeraz. Oraindik ikasten ari da. Bai, euskolan. Oso ondo eskut. Noski, hombre, Euskal Herrian bueno, Dalasan nago orain, baina badak. Oia garroa ala bakaioa. Zer dao. ¿Qué está haciendo el chico? Ok, bueno. Ondartza a la mendia. Ondartza. Txirigitu kasa, pañito, posizioa bakitu. Así que está como 50 por 50, ¿no? Ondartza a la mendia. Erdi. TikTok a la Instagram. Hobeto Instagram, hobeto zuentzat, ezta? Baina pentsatzen dut exito asko daukazue token ere bai, baina hay que aprenderlo. Bai, pentsatzen dut. Gauen kontu bat, baina ez dakigu ondo erabiltzen eta bakarrik ego dut iso. Pixkat desberdina da. Athletic a la Real Sociedad. Noski. Bueno, lagunak, zer dator urrengoan? Abesti berriak, lagunekin musika edo beste sorpresa, zer? Exclusiva, Orain? Esto bezan leku bat bezen hau, Goazen. Inoik bezen esto bezan hau, Prest nago. Goitabat, hemendik aste betera, urrengo estiralian, diska berria. Nola du izena? Urtzi. Da abesti. Hogeita batean abesti bat, eta gero beste esei abesti segida. Baina urrengoaz. Venga. Txileekin. Venga, dale. Movian, bai. Bueno, hogeita baten, ez da? Bai, hori. Eta baten abesti bat. Eta gero, aurreratzen... Jarriko dut nire historioan, ziur. Hori, eskerrik asko. Lagunak, mia esker etortzeagatik, benetan. Zuri.